amaitu da lehen zatia, eta bueno, esan dezakegu Osasunari banaiet zuena gertatu zaiola, ez? Alegia, bigarren minutuan egola jaso du, Rodrigok egin du gola, Viniciusen jokaldi oso bat ostean, eta hori zen hain zuzen, Arrasatek saiestu nahi zuena, ez da? Hortik aurrera, ba bueno, Osasuna esnatu da, ondo erantzun du pare bat buruka den ostean, Real Madridek pixka bat atzera egin du, ba bere kontraeraso zitala baliatzeko, bi aukera oso garbi izan ditu, bat Benzemaren jaurtiketa, non Sergio Herrerak oso ondo erantzun duen, eta bestea Alabaren langara bidalitako falta bat izan da, ez? Baina zalantzarik gabe pena izan da, hain zuzen ere Osasunak izan duen aukera, ez? Militaok izandako akats baten ostean heldu da. Abdek ondo loratu dio baloia Kurtuari, baina Carvajalek atepean atera du, ez? Pixka bat lehen zatiaren bigarren parte hori askoz biziagoa eta arinagoa izan da. Ez da golik izan eta halaxe amaitu da lehen zatia, ez? Bat eta huts Real Madriden alde, Osasunak bizirik jarraitzen du. Eta hori da albisterik onena, ez? Partida nola hasi den ikusita.